Ni Mirari Garmendia naiz, eta zuekin ordu terdi pasako dut hemen Donostiatik barrena. Markosek esan dit, zerbait landu dezutela, gerra zibilari buruz. Ez dakit norbaitek atzematen duen zer den. 14 urteko mutiko baten buruhezurra, arkatza eta goma. Mutiko hau eskolara zihoan. Ez dezute ahaztu behar, fascismoa lehen eta orain, dala lehen esan detena, matar sin escrúpulos ni vacilación a todo el que no piensa como nosotros. Honea etorri gea idea bat egiteko. Bombardaketak hasten zirenean jendeak sartu behartzun ahaltzuen lekuan. Eta horrelako sotoak, horrelako pasadizoak, holako lekutan iskutatzen zen jendea. Ikusten dezute nola jartzen duen hemen refugio, bai? Holako portal desberdinetan egoten ziren holako kartelak abisatzeko jendeari bombardaketak hasten zirenean nora joan behar zuten. Queipo de Llano. Nuestros valientes legionarios irregulares han demostrado a los rojos cobardes lo que significa ser hombres de verdad. Y no milicianos maricones. No se van a librar, por mucho que berreen y pataleen. Jendearen herriko erreferentziak askotan dira kaleetako izenak. Avenida de Ategorrieta ere kendu zuten izen hori, ze, klaro, euskararen kutsua zeukan edozer gauza ere kentzen zuten. Ikusten dezute hotelaren pareta, dana zuloz, zuloz josita. Hola etortzen diran Loiolatik kuarteletik soldaduak, eta haitu ziren tiroka bata besteari. Burnia eta metakrilatoak kasu honetan bi gauza desberdin adierazten dituzte. Bat da historia eta bestea da memoria. Hemen jarrita dagona da izen eta abizen batzuk. Donostin zeuden errepublikazaleak gobernu bat indarrez kentzearen ondorioz erail zituzten pertsonen izenak dira. Nire aldetik besterik ez dago, zuegei eskerrak eman, zuen arretagatik eta txalo bero bat. Eskerrik asko.